Bakizute, zure 1996-etan, hainbat ekimen egin ditugula, eta azkenekotako bat da, herriko ibilaldi hau. Ibilaldi dauzka, eta pixka bat egiten dugu kontakizun bat, oinarrizko informazio bat aurkitzeko, hemen Usurbilen ere, 1996 gerrak izan zuen eragina, historia pixka bat. Gero, gehiago nahi bezuten jakin, zartu Usurbilen egin duk ere azkenekin, ez denak, ostia, eta nahiz eta kaskuan izan, kaskuan jarri da baiten, burua izateko erora, nahi duenak, berak egiteko benekago zeitea QR-ek eta badaude, QR-ekin informazio pixika eixik baten da, eta hartzen dut baina baina gehiago nahi bezuten, gero, guenera pun eta horra dakazuen. Horra ipatuko ditugu, igual beste auzotan ere egun ziren gauza batzuk. Baina, bueno, fizikoki nola izateko puntua, eta jakin dezazuen ez da bakarritan emeko askoko gau. Kaskuan saiatu gara da nolabait ere, gerran inguruko bisitari hori egiten, eta nolabait lanien hasi ginean ikusten genuen garrantzitsua orden bat ematea, nolabaitera hasten da hemen hiria eta puntuka dijoan denboran kronologia batean zehaztuta. Orduan, gerraren momentuak edo beste puntu batzutan azaltzen dira, baina garrantzitsu ikusten genuen baita ere gerra aurreko Usurbila azaltzea eta gero gerraren ondorengoa ere bai. Zaten dugu beti Usurbilen, dakizuen bezala, gerra 1996an lehentu zan, baina, Usurbilen jarriko baginen 1930 urtea markada hortan, pentsatu Usurbil 2000 biztanlekuko herriska bat zara, eta Gipuzkoan oroar 100.000 biztanle biziziala. Orduan, Usurbil nagusiki lehen sektorean oinarritutako herri bat zan, baina ordurako industriako hainbat enpresa txikietan sortzen hasi ziren, politiko handiak ematen entziola. Orduan, kokatzen bali marea 1934 urtean, hor, Bigarren Errepublikako modu txikira etorrirea, hauztalako berez, herriko abertzaleen gune nagusia, eta azkatikan garrantzi ematea leku honi edo, azkenean, esan dugu bezala, eferreztentzia politiko hori herri guztietan dagoen heinean, herri bakoitzean, mugimendu bakoitzak bere guneak ditu. Eta orduan, Usurbilen kontzeptu txik ezinbestekoa bihurtzen da, abertzale jendea hemen biltzen zalako, estatu kolpea ematen danean, eta Errepublikaren aldean geratu dela eta kokatzen dela, hemen jazten dira nolabait ere herritarrak antolatzen, badakitelako batean tropa golpistak orduan azten dira nolabaiteko lehenengo lana edo lubakiak prestatzeko ardura, eta gero beste alde batetik soldaduak etortzen direnean bertara, soldadu hauek hornitzeko ardura prestatu, ingenieritza lanak. Anekdota hori bat, kurioso bat gertatzen da, hemen bizizian buruako markezgoa, herriko markezak, eta orduan,
Galdera, herritar gehienak hemendik pasatzen dira. Kuartelaz gain, hemen jarri zuten baita ere, checkpoint modukoak. Emakume presentzia dut, emakumeak ere gerren egotzia. Hemen Olano etxea zegoen, baina protagonismo bat izan zutela zen, gizonezkoak izan ziren, baina hemen usuin ere badaude, milizian izena eman zuten